nou dia ha començat, em llevo al teu costat, respires lentament. Alba Rudà, Bai, ezta? Alba Rudà, bai. Katalana, zarazu berez, nongoa? Figueraskoa, Girona aldera. Baina gaur egun Lesakan bizi zara? Bai, duela 2 urte, orain, abuztuan, 2018an, abuztuan etorri nintzen honat, eta zen momentuan hasieran, baina hemen jarraitzen dut. Duela 2 urte eskas etorri zinen orduan? Eta ja horrela mintzatzen zara? Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Badago jende asko, hizkuntza bat ikasten dagoenean, ez dena ausartzen besteekin hitz egitera hanka sartzeko beldur horregatik. Ez da zure kasua. Zuri berdin zaizu, Ni nahiago dut, bestela jarraitzen dut, bakatz berdin egiten. Eta batzutan zutzen zen, eta ez bazaizun, no ez, nahi dut. Dena amaitu dela, ez zaudemen nirekin oso ezberdin zaude. Hemen bizi duzu bizi guztia eta ulertzen duzu zerbait. Nik egiten aldizut katalanez eta zuk erantzan alduzu erderaz. Baina bai normalki, zuk egiten baduzu erderaz, guk aldatzen dugu erderazera. Eta ere bai, nik uste dut hemen pasatzen da gauza bera. Hemen kostatzen da, euskaraz egin pertsona bati, eta naiz eta gazteleraz erantzun, zuk jarraitzea euskaraz. Bizitza kantatu horri baten, oraindik baditut egunak zuretzat, kantzita iraganeko irrifarez, ta idatzi denetzera izan erreza, gure bizitza kantatu horri baten, lo hartuko dugu izarra kontatzen, atzo joan ziren horiek oroitzen. Va ser fàcil, t'estic cantant la nostra història en un paper. Marxaré recordant tots aquells dies, nola zaindu ninduzun ahaztu gabe. Alba, aurrekoan ezagutu zintugun pixka bat, Figuerasen jaioa, baina Lesakan bizi den katalana zarazu. Ezagutu genuen nola hasi zinen euskara ikasten, nolakoa izan zen prozesua, eta gaurkoan ezagutuko dugu pixka bat zure egunerokoa, zure lan mundua zein den gaur egun, zure lagunak, zure aisia, eta ekarri gaituzu igantziko paraje ederra honetara. Hoize, bai. Irisarri landera, eta bera? Bera da gerentia, hau da Jose. Jose, non gaude? Hemen Irisarri lanen, igantzin, Irisarri lan ezagutuko duzu eta ezagutzen ez duzunak, da abentura parke handi bat, landar resorta ere bai, eta 75 hektariatako finka handi bat, eta hemen daude tirolinak, bizikletak, zaldiak eta jarduera pila bat, egun pasatortzeko, eta gero ditugu hotelak, bordak, aterpetxea, eta bi jatetxe, ezkontzak egiteko toki handi bat, eta hemen ni naiz Alban lankidea, eta Irisarri lan. Lankidea, orain dela, gutxi. Ze 2 urte daramatza hemen Lesakan, Irisarri lanen gutxigo, espero. Bai, gutxigo, nik Alba ezagutzen dut, Alba hemen hasi baino lehen, lagunak gara, eta zeni Lesakarra naiz ere bai, eta hemen hasi zinen... Urrian hasi nintzen. Osa, urtebete egin gabe, urtebete oraindik ez duzu egin. Zuk esan duzu lagunak zineten lehenago, Lesakan lagunak, eta gero hasten da hemen lanean. Nola izan zen histori guzti hori? Katalan bat, eta gero bukatzen duela mikrotik euskaraz botatzen oharrak. Bai, Alba honat etorri zelikan ja argizun euskara ikasi nahi zuela, hori dainta hori zerraten zigun, eta hasi zen segitun gainera, eta hemen suertatu zen, harreran falta zela perfil bat, perfil konkretu bat, eta nik Albari komentatu nion, ausartuko zen, eta euskara behartzela, eta bera ausartu zen, hemen egin zioten elkarrezketa, eta sartu zen, hori da. Gero erran behar da ere bai guk udaran zehar, urte guztien zehar izaten ditugula Kataluniako bisitaria honitz, eta hori ere harritzen ziola gure bezeroei, ez? Honat etorri eta... Eta katalanez hartatuak, ez da? Harrera egiten diela katalanez, baina baita entzuten dutela
pertsona bera euskaraz. Hori da. Gertatuko dira. Edo telefonoz deituta ere bai. Nik ustean bat, hau da, Barcelonako. Eta zuk hartu? Bai, baduzu ere bai, katalanez hitz egiten aldugu, bai, ostras. Edo azentakin. Ni azento bezala, erderaz. Orduan, digo, hau da, katalan. Eta suertatu da horrela, ez dakite, anekdotarik edo hemen hizkuntza dela eta? Ez dakit, seguru izan zaren dira, nahi orain etzait etortzen, baina... Ez dakit. Segurazki bai, hanka sartu dut, behin baina gehiago, baina... Bueno. Baina hanka sartzen dugu denok sartzen dugu. Ez, gero lankidek ere honiz laguntzen zizuten, ez, adibidez, zuzenketak eta lako gauzak egiten. Irakasle pila bat dauzka. Esan zigun aurreko saioan, bere lehenengo hitzak ikasi zituela lagunen seme-alabekin. Gero ja, hasten da barnetegiaren prozesua, gero... Baina, klaro, zure egunerokoan, euskaraz bizi den jendearekin zaude, euskaraz bizi zara zu ere. Bai. Horrela da. Ba, Alba, zure lan tokia, lan lekua ezagutuko behar dugu orain. Zale. Uzten diguzu, Jose? Aitzongi. Etxean bageunde bezala? Aurrera. Baskerrik asko. Hala, ez ba guzti. Guazen hiruak, Bai. Alba, etorri gara zure Lanpostu, bai. Lanpostura, ezta? Hemen egoten zara? Bai. Harrera gunea da hau, Irizarri landen, hemengo abentura parke honetan. Eta zure egitekoa? Pues da ongitorri bezeroei, orain pixka bat neurria betetzen eta hola, badugu sarrera bat handik, dena sartzen dire handik, eta gero atera dire hemendik, eta hemen azalduko diegu dena. Orain funtzionatzen dugu dena reserva prebioekin eta dena, eta egin behar duzu reserva horretik, baina beti egunen bertan begiratzen aldugu zer dagoen aukera, edo azalpena pixkat kanje sarreran kanje egin, eta azaldu pixkat nola doa markea eta dena. Orduan nik deitzen dut, eta, deitzen dut ez, etortzen naiz. Eta ezagutu nahi dut pixka bat hau, eta nik esaten badizut familian gatoz, 16, 13, 11 urteko seme-alabekin, ze gomendatzen didazu? Pues izango dugu aukera desberdina, segun ze aventurero zaretela, baina, hau da parke guztira, eta izango dugu 4 mota desberdina sarrera, bat da orokorra parkean sartzeko eta edozein gauza egiteko, eta gero badugu beste 2 mota sarrera bat, jazartzen dire ekintza batzuk. Zure motikokin, segurazki, izango da aukera onena egiteko Aventura Plus. Aventura Plus, izan horrekin... Badaukagu Aventura eta Aventura Plus. Aventurakin sartzen dira bitirolina. Egun eta 60 eta 170 metrokoa. Hau da tabernan bukatzen dena. Hoxe da. Hori ezagutzen dut. Eta gero badago ibilbide batzuk egiteko arbolen artean. Egiten da zati bat kanpon arbolen artean, eta hemen badago nabe, badago taberna bat, eta hemen badago jolastoki bat. Eta jolastokin badago bi gauza. Behan dago ekintza pila bat, aurrentzat eta denontzat, eta gero goian dago beste zirkuitu aerio bat, egiten da arnesarekin eta dena, eta da parte bat arborismon ibilbidea eta dena. Eta gero Aventura Plus, ruta arborismo da gauza bera, baina tirolina sartzen direnak dira beste batzuk. Eta sartzen dire, 3 tirolina, 200, 215, eta parkeko luzeena eta Europako baten luzeenako 900 metrokoa. 900 metro gehiegi da. Igual seme-alabak botako dira plus horretan, baina niretzako ez, Pues denontzat, familia guztientzat aventura. Igual bai, hausarta naiz nire bai. Konturatzen zara, Alba, 2 urte besterik ez eramateko hemen, horrelako azalpen guztia euskaraz egitea balio handeko gauza dela. Bai. Jendeak badaki, euskaldun batekin ari zarenean, uhartzen dira, etzarela bertakoa, ez dira uhartzen? Batzuk bai, batzuk ez. Batzuk sartzen maiz hitz bat erderaz, baina horitu dute segidun ez naiz hemengoa.
baina bakarrik euskaraz hitz egiten badut, batzuk ez dute Eta konturatu. gertatu zaizu nabaritzea, nabaritu dute ez naizela hemengoa, eta esatea, zu ez zara hemengoa edo, bai? Eta esaten diezunean, ez katalana naiz. Bai. Orduan? Flipatu dute, eta nola egiten duzu hain ongi euskaraz eta dena, eta pues mira, hemen lanin, hori, Claro. lantzen, eta batzutan ere trabatzen naiz, eta ez naiz aurkitu hitz hori, eta barkatu, eta agian dizki nori narkekin, nori, eta baina, ere, erraten didate ere batzutan, nahi baduzu erderaz lasai, eta ez, landu behar dute nire euskeraz, orduan jarraitzen. Hau leku aproposa da ere zure euskara maila hori garatzeko? Bai. Hemen etortzen da Euskal Herriko jende edozein lekutik. Claro, eta Bizkaitarra, hori izan behar nizu. Bai, eta hori batzutan izan nun gogoratzen dut beti, dei bat, Bizkaiko emakume batekin, eta eskatu behar nion, mesedez, pixkat mantxoago hitz egin, bestela ez dut ulertzen. Claro, segun eta nongo euskalkia den, kostatzen zaizu gehiago ulertzea. Bai, això. Bueno, baina mantxoago hitz egin da. Lehen lesakan ere ez nuen ulertu euskalki, Claro, barnetegian ikasten duzuna, eta gero, kanpoan aurkitzen duzuna, ez datoz bat. Ez da bera, ez. Baina, orain bietan moldatzen zara, ez? Bueno, zaiatzen gara, hori bai. Bale? Bueno, venga, gaude. Iris Arrilant ezagutu dugu, zure lana ere bai, zure euskara klaseak ere badira, ezta? Azken finean. Baina zure lagunak ezagutuko dugu. Bai, pues... Horretarako nora joan behar dugu? Lesakara berriz. Lesakara, bagoaz. Bai. Joan gara? Lagunduko dizut gauza jasotzen, edo... Ez, hori gordeko dut, eta jartuko dut gauzak, eta joaten algara. Bale. Lana bukatu ondoren, Lesakara zerbait hartzen. Joan gara. Hombre, Jonen gana. Ja, bera da, bai, bera da, bai. Nik ezagutzen du, Jone. Ni baino lehen, segurazki. Ezagutzen dugu, Jone. Bai, horrela ingo dugu, ez? Keixo, espaldiko. Zurekin gelditua garela, Jonerekin, baina, karo. Orain, badakitzen, Jone. Bai. Agian barrura, bai. Igual, euria hasiko du. Zuari zinen jartzen, lagunduko izu. Eta guk ere hartuko dugu zerbait ere. Hoxe. Cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels... Hemen lehorrean gaude. Bai. Egiten badoia babesean gaude. Hoxe, bai. Eta ja tragoarekin asko zobe. Saiago, bai. Jone, aipatu digu duela 2 urte etorri zela. Lagun batzuk bazitula hemen, baina berak intentzioa zuela hasiera batean Tolos aldera jateko, edo Hernani aldera, edo... Horrela zabila. Bai. Zu zinen lagun horietako bat, ez? Ezaguna zuen pertsona hori. Eta azkenean... Eta ezpa, hori da. Hori da, bilak. Bai. Nola ezagutu zenuten, elkar? Pues egiarra aizparen bitartez. Bai, hoxe, bai. Izan zen Aratik astera joan zena, lagun baten bidez. Hoxe, bai, Genovebaren bidez. Bai. Eta bere laguna zen, nire laguna minaren ama. Hori da. Bale, baina berak aipatu du ere bai, etzula onera etorri nahi espreski, pixka bat zuek ez molestatzearen edo, kakotxen artean, ez? Oain da, etxeko bat bezala, hasieran ere bai, orain gehiago. Karo, kanpotik, famili bat bezalako hori da pasada bat. Amak erratien du alaba bat bezala, beste alaba bat bezala. Guraso ere errantzien. Duela gutxi egon, pasaren egon ziren gurasoak eta bai. Bueno, pues begira, ez harreran, ez adopzioan, baina beste alaba bat gehiago familian. Gero gainera nik uste horrek ere lasaitasuna eman diela bere gurasoei. Bai. Ezagutzen gaituzte. Haiek beti erraten dute. Hori da. Bueno, baina, eta orain, euskaraz mintzatzen zarete, Bai. baina hasieran ez, albak etzekien euskaraz. Hori da. Eta nire ez dut gogoratzen, ze momentutan
Aldatu ginen. Bai, aldatu ginen, eta ez du gogoratzen berekin nire konversazioa gazteleraz egiten nuenik. Osea, Bai, 2 urte besterik ez dira pasa Hori da, orotara, baina- osea, gutxiago izanen da. bai. Ni goratzen dut, egon batean zukaldin, zuk oraindik nik ez nekien euskeraz, eta berak ezen hitz bat erderaz, eta ni estare. Ja, biek. Hola. Biek gaztelera makarronikoa. A ber, nola erraten da hau? Lertu genuen elkare, hori Hori bai. Baina hasierako Hasiera, oroitzen naiz, etorri zen udan etorri zinen, abuztuak baten, uztaiak 30 abuztuak bat. Eta, pasar genitxun ordu dexente piztinan. Eta nire semekin, eta semekin jolasten, partxizean, hasi zinen zenbakiekin. Zenbakiekin, Hori da, voleiboi jolasten urin, eta Ah, 2, 3, 4, 5, hola. eta ez dakit zen... Hoiek dira aipatzen zenituen hasierako irakasleak, ez? Bai. Zure lagunen seme alabak eta ditzen. Hori da. Eta, zenbaki, ikasteko eguna, kolorik, hilabetik, eta hortik hasi ginen. Gero neramak bai hasieratik errantzen, euskara ikastera aldu zara? Nerekin ikasiko zu. Eta horrek zer esan nahi du? Zer esan nahi du, batxola, hitz bat bera ere gazteleraz egiten. Deus ere? Euskeraz, bai. Ni hola, a ver, eta gero, ditzu. Bai. Karo, eta amak egiten dio hemengo euskera, osea, ez batua, ez hemengo euskera. Baina hasieratik diozue, naiz eta berak bakarrik koloreak eta zenbakiak jakin? Hasieratik. Osea, jartzen zituen arpegiak, ziren, como, itzuli. Itzuli zen euskaraz, mantxo, eta... Bai. Eta nik egieran, berain nabaritu nion izugarrizko aldea, Lazkaora joaten zen, eta igual aste bat pasa eta etorri asteburua, eta aldea, baina astetik astera. Asteburutan etortzen zinen. Eta guztietan, baina bai. Eta hori izan zen, ez dakitzen agarren hilabetean, kriston saltoa. Bai. Gero nik uste lagundu ziola hemen belarria egiten ere, Baietz. Bai. Hori? Zonatzen zaitizkat. Hori da, hori. Gorra dare, bai. Eta gero, kriston gaitasuna dule hizkuntzetarako. Hizkuntzetarako? Hombre, a ber. Zenbat hizkuntza dakizkizu, Alba? 5. 5? Gaztelera, katalana, euskara, badakigu. Inglesa eta frantsesa, frantsese, defendatzen naiz, baina ez dut ikasi hainbeste. Egiten dut nazi pixkat katalanez eta frantsesez badakigu, Osa, gaitasuna berezkoa ere baduzu. Bai. Baina gustatzen zaio. Hori da, interesa eta... Eta hasierako, karo, zuk esan duzu semearekin voleibolean jolasten egiten zenean, orain ikusten dutenean horrela Alba mintzatzen dela eroso, komunikatzeko gai dela, eta ongi. Bai, ja horrela da gure harremana, orduan ez dugu, ez da pentsatzen ere etzekiela ikuste. Karo. Baina, batzutan zuzentzen diogu, ez? Eta nabaritzen da berria dela, baina gure harremana nola den euskaraz? Bai, pasaden astean egon ginen hemen zerbait hartzen eta zegoen gizon edo mutil bat, ez dakit, errantzuen. Ni pentsatu dut, Gipuzko aldera, Euskal Berria, baina Gipuzko aldera. Euskaldun Berria nabaritzen zuten, baina etzekiten hemengo etzinenik, ez? Eta lagunekin euskaraz mintzatzen zara, ikusi dugu zure lan lekuan ere bai, salri lan den euskara erabiltzeko harreran, euskaraz erabiltzen duzula behintzat, eta zure egunerokoan, ogia erostera jaten zarenean, karo, Lesaka herrian, euskaraz hitz egiten da. Eta berez hemen izan zen, ni ausartu nintzen bakarrik joatea hemen zen, eta... Hemen zialdo tabernan? Bai? Liburukin hori, liburu katalanez zen, baina liburukin, hola, eta kafetxo bat hartu, kafesnea, aplikazio bat hori ere, en plan, egunon, arratsaldeon, zenbat da, ezakit, eta hemen izan zen zure lehenengo pausu hori? Publiko aurrean euskaraz egin behar dut, eskatu behar dut kafesne bat? Eta hori, Felixari eskatzen, nola erraten da hori? Euskeraz, eta, horrengo saiatzen naiz hori eskatu dira. Eta erantzuna ulertzen ez baduzu? Jarri zaite egoera hartan, zu pentsatzen, nola esan behar du, que quiero un café con leche. A ver, ez? Eta kafesne bat. Baina erantzunaren arabera zer? Hori zen nire beldurra hasieran, eta beti gaur euskeraz eskatu behar dut, iritzi barra, eta
un café con leche, por favor. Eta gero egun batean, bai, kafezne, eta gero, ez, nola erraten da hori erderaz. Eta haiek konturatu ziren, baina ez nintzen hemengo aurten, ja. Nik uste, egoera hortan jendeak jakinta euskaraz ikasi nahi duela ere laguntzen duela. Hortara nahi joan, ze adibidez zuk aipatu duzu hemengo nagusiaren adibide bat, Felixaren adibidea, baina suposatzen dut hortik aurrera laguntza jaso duzula pertsona horrengandik, eta horrela beste askorengandik. Bai. Ia bat, haien artean ere bai ere, Zuk hemen famili bat daukazu, baina zuek han familirik aldaukazu, Esan nahi dut, trukea hartu eta eman da, harremana. Berak badaki, nahi baduzu, hemen dituzu giltzak. Noski baietz. Orduan harreman polita sortu. Esan behar nun, Gabonetan eta hemen gelditzen dira, baina ez, Gabonetan eta... Iaz nengoen lanin, justo. Bai, egon zen Gabonetan, Gabon gaudean eta... Bai, eta... Gero nozion zinen? Erregunea. Baina bai, data guzti horiek gurekin egon zen. Mugituko zinateke orain Tolosara, Hernanira... Jazta, orain lesakan gelditzen zara. Lesakan eroso zaude, guztara zaude bertako jendearekin. Herrikin eta herriko jenderekin. Eta Figuerasera? Bizitan. Bizitan! Karo, hasiera batean etzikin zenbat denborarako zetorrena esan zidan, ez? Momentuz bizitan. Hemen Nire geldituko burua zara. da hemen gelditzea. Momentuz. Luzera begirako momentua da hori edo ez dakiz? Ez dakit. Ez dut planarik. Aita ausarta da, hau. Bai. Lana baduzu hemen. Hori da. Esan zen idan, zuzen bidea egina duzula, eta onera torri zinenean, aritzen zinela etxetik lanean. Horretik jarraitzen dut pixkat, baina usten ari naiz ere bai. Ari zara, erabat euskalduntzen, Erabat, ja dena, arlo guztiak. Bueno, eta ez dakit gero zer etorriko de, baina, momentuz, hau egin nahi dut, eta gerokoa. Hori da eskatzen dizuna gorputzak, buruak edo ez dakinok, eta hala ginen duzu. Ez dut bukatu nahi, gonbidatu guztiei eskatzen didana eskatu gabe. Oh, Dios. Lasai, gonbidatuak kaso honetan, bera da. Zuk bere laguna, utziko dugu gonbidatuaren laguna bezala. Ez. Denei eskatzen dizuet, zein den zuen hitz gogokoena, edo esaldi gogokoena, edo espresioren bat, euskaraz. Bueno, hori da historia bat ditugulako, baina da eza molde bat eta 11 ikusteko jaio gara. Bai? Eta zergatik hori? Joan ginenean, Zagardotegi batera elkarrekin ginen, eta autobusez joan ginen Astigarra gara, eta dena, eta justo nire parin zegoen mutil bat, eta errantzun hori, eta ni, hola, ulertu. Eta nire bapegi izan behar zen, ez dakit. Eta bera? Ba hori, Jon Itzuli. Claro, hori askotan esan dizu, Jon Itzuli. Hori arpegi hori bai. Eta berek errantzun, hemos nacido pa ver 11. Eta nik gelditu nintzen, berdin. Bale, eta berriz, eta batean, eta hasi ziren, irri berri, eta ez dute oso lertu. Eta gero, kontatzen ez, erran nahi du hori, ezak zer, eta itzulia da, kriston. Claro, ez daukat zer ikusirik. Esan nahi duenak, eta gainera hori talde badaukagu, eta hori da izena. Bai, ze WhatsAppeko talderen bat edo? Hemos nazioko berantze. 11. Bai. Oso ongi. Cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles, nola zaindu ninduzun ahaztu gabe. Euskara gauza asko eman dizkizu. Kendu dizu zerbait? Ez dakit. Ez que, kendu dit zerbait? Diot. Ez. Eman, oraingoz eman. Bai, eman asko esaten zidan, eta gustora dago, gainera berak esaten zuen kultura bat ulertzeko, herri bat ulertzeko, nortasun bat ulertzeko oso beharrezkoa dela ere. Horrela sentitzen duela berak eta horregatik egin duela.
Bakarrik falta botatzen zait gehien bat da nire joba. Hori bai, baina hori da... Gertu dago Figueras. 5 ordu. Bai. Baina horitzen da, eta zergatik joan zara harat. Denbora aurrera doala, eta gustora nagoela zuekin, baina agurtu beharko naizela. Plazer bat izan dela, baina aurretik badut gai bat edo, nahiko nuke, mezuren bat izanen bazenu bintzat, helaraztea, zu kanpotik etorritakoa zara, euskaraz ikasi duzuna, hemen bizitzeko, baina hemen jende asko daukagu ere bai, hemen bizi dena, bertakoa dana, eta euskaraz ikasi ez duena. Batzutan lehen esan diazu uste dut, beharra sentitu ez dutelako edo, animatuko du nuke jende hori euskarara burbiltzera gutxienez edo mezuren bat botako genioke? Bai, ni beti animatzeko, hizkuntza bat ikastea beti dago oso polita, eta ez bada derrigorrezkoa ikastea, beti ikasiko duzu gehiago eta gustora, eta gero izango duzu aukera erabiltzeko, eta gustora egongo bazara, aurrerako duzu askoz gehiago. Derrigorrezkoa ez duzula esaten duzunean, suposatzen dut esaten duzula, badagolako jende asko euskara ikasi behar duela lanpostu zehatz batetarako, eta hor prozesua askoz motelagoa dela antzeman daiteke. Azkenen pentsatzen duzu bakarrik behar dut hortarako, eta gero hemendik kanpo ez dut erabiliko nahi. Hau ez da laguntzen. Maite hizkuntza eta erabili. Eta nola iritsi gaitezke hizkuntza bat maitatzera? Bere jendearekin konpartitzen. Bai, konpartitu azkenan bizitzen bada zara leku hizkuntza batekin erabiltzen duen jendea. Konpartitzea hau da aberastasuna handia, eta ez da galdu behar. Jone, antzematen da ezberdintasuna maitasunez ikasi duen pertsona batengandik edo beharrez ikasi duen pertsona batengandik? Horrek ere egin duela errazago berak ikastea. Asko zerrazago. Karo, zuk berak aipatzen zuen, badago jendia azterketa bat egin behar duela lanpostu baten sartzeko, han Lazkaon, eta bera aldiz, zijoan, disfrutatzera, ikastera, gure kultura barnerantzera, hori da, eta orduan horrek, eta gero onat etorri eta inguruak, lesakak uste lagundu dira. Bai, hasieran hori, kostatzen alda, baina merezi du alegin egin hori. Ez dakigun guztia kostatzen da, hizkuntza bat edo zer gauza izan. Lanpostu berria ere kostatzen da hasieran. Baina hori, hizkuntza kostatzen alda, baina... Jarrera kontuaren. Ikasteko prozesu horretan jarrera, ikasten alda, ez da beti ni, eta baina da, imposible, euskera ez da superzaila, ni gogokin ikasi dut, eta, errazago iruditu zait. Ez dut inoiz entzun berarraten zaila denik. Nik bakarrik aldaketa orduna esaldian alderantziz egiten dut, baina gero, alderantziz berriz eta listo. Baina ez da zaila orduan euskara ikastea, da jarrera kontua. Da jarrera, hori, joaten bazara, ze zaila den euskeraz, zailago izango da. Jango bazara, nahi dut ikasi eta ikasiko dut, eta izango dut aukera komunikatzea jendeekin eta dena euskeraz, eta gero, atea zabaltzen da. Atea zabaltzen da. Ateak zabaldu dizkiguzu guri, Amaikako lagunei. Eta eskertzen dizugu, Alba, eta zuri de, Jone, ez horrona txiki hau. Bai. Beragatik bai. Beragatik bai. Plazer bat izan da, neskak. Jarraituko dugu gure tragotxoarekin, ez dugu hemen utziko. Zialdoko ateak ere zabaldu dizkiguten. Eta eutxi, segi horri. Bai, mi esker. Eta mantendu esakan, denboraldi bat ez behintzat. Hori, momentuz bai, ez du... Osangi, venga. Intentziorik aldatzea. Infusioarekin egin dugu, bale?